Arratsaldeon, Alasne. Arratsaldeon, Eneko. Ekonomilaria zera, izpaztertarra, eta, ekonomiarean bi aldeak, ez? Multinazional batean aritu zinan, Madriden biharrean, lanean, eta gero, baita ere bai, Milanen ONG batean uste duz, ez? Eta gero, nekazaritzarekin erlazio zuzena eduki zenuen, ene Bizkaian, ez? Lanean aritu zinan, eta, ezaguten, multinazional batean lanean aritzeak eta bakarrikan, ez? Kapitalismoaren eredu horrekin aritzeak eta gero ekonomia sozialean moduko batean, ez? Lanean aritu zinan. Zer balorazio egiten duzu, ez? Bi ekonomi horien artean edo bi enfoke horien artean. Egiz esan, nik ez neban uste olako desberdintasun handize egongo zanik, edo, ez dakizu, ez da? Baina egon nintzenien Madriden, da gero Ameriketan bebai, Alcoa izeneko korporazio handizien, arek etxeben lan, beti esan da, ene sindikatu edo ONG honek, dana beti gobernuko dirua setzen dabela lan, eta ez dabela ezer etxen, eta beti gobernuari diruek entzen. Jentiek ez dakizena da, multinazional pribatuak bardin etxen dabela, bai lana emoten dabe, baina beste moduko sindikatuak eta baino askoz diro gehi hartzen dabe gobernuetatik eta adibidez Alcoak, batez be nik ikusten ebana eurek aluminioa etxen eben, baina dirue aluminio salmentatik oso gitxi atarate ben. Gero dirue atarate ben, bai aluminio horren diruaz jokatze ben boltzan, stock exchange, orduan, holan atarate ben espekulazio horregaz atarate ben dirue, eta bai beste diro asko ataraten zan, bai gobernuen fondinaz, gobernuko fondoak hartuz, ze, lana emoten da belez, orduan gobernuak diru emoten dutze. Eta beste parte handi bazan, evitando impuestos, esaten dana, ez da? Zergak zelan, Trampeatu, ez? zelan trampeatu. Eta benetan, nire ditzu nintzen, flipaute esaten dana, baina, eta gero, bai enen lanien egon nintzenien, bai egize da, lan etxen gendun, danok ordaindutako zergan diruaz, juten ginen Eusko Jaurlaritzara, eskatu dirue, baina gero, nik uste dut behin epein nik pertsonalki, espiritualki edo etikoki, askoz bela zei jau lo etxen eban, enen lan eginez, ze uste dut lortu nahi genduna behin epein zan, hartu dirue, eta pertsonari, baserritar biologiko txikinari, emoten utzogun dirue, edo, erralde moduko proiektuari, edo hori laguntzen pertsonalki, eta, holan txiki... Beste ekonomia bat, ez? Hori da, ekonomia txikine, bai errez haue da, ez da holan alko moduko korporazio baten enge, baina egiz esan uste dut jente askok ez dakizela hori zerretzen daben, Alcoa esaten dut, baina lehengo Fagorre bebai bardin etxe ban. Etxe bezen proiektuek eta badaki bertan lan egindako jentiek eta Eusko Jaurlaritzak emoten zen diro bat etxeko proiektu batzuk, idazten eben zer egin daben, baina igual beste gauza bat eben, eta hori, pertsonan zergakin etxe ben proiektu batzuk, baina batez be, zergak, evitando impuestos, evitando pagar impuestos. Coger impuestos y encima evitar pagar, coger el dinero de los impuestos de todos y encima intentando evitar pagar impuestos. Hori da ekonomilarien lana batez be enpresa horretan. Hori da nire esperientzia, ez da izango danetan hori. Eskerrik asko, Alasne. Bai, zuri.